Kaixo, ongi etorria berriro. Orain hasiko gerana izango da bigarren zatia. Parentesiak daudenean. Gogoratu zaitezte, Lehenengo, parentesiak egin behar dira, barrukoan noski. Gero, berreketa eta arroketa, biderketa eta zatiketa, eta azkena kanpoan dauden batuketa eta kenketak. Orain, lau eraiketa horiekin nik uste dut errexen eta izarenera joango gera, eta ikusiko dugu nola joaten zaizuen eta ulertzen dezuen. Hasiko gera. 36 zati parentesi artean, lau berbi gehi bi, eta kanpoan kebi. Hemen, denean, nundik hasi beharko genuke parentesi barrukoa kalkulatzen. Joango gara parentesi barrura. Parentesi barruan zer dugu? Berreketa eta batuketa. Zer egin behar da bietan? Berreketa ala batuketa? Berreketa, nago hemen, eta batuketa hor, orduan, lehenago egin beharko dugu, hau, eta gero beste hori, ulertzen da, ezta? Lehenago berreketa egin behar dugu, eta gero batuketa. Eta beste guztiak berdin kopiatu behar dugu. Orduan dugu, 36, zati, lau berbi. Lau berbi da, lau bider lau. 16, gehi bi, 18. Parentesi guztia egin dugu, lehenengo berreketa eta gero batuketa. Eta hau, batez ego kopiatzea hau, ez ego aztu behar, batzutan aztu iten da, kenbi. Horain bitxigera, bigarren zatia hasi barko du egiten, dugu zatiketa eta kenketa. Zer egin behar dugu lehenengo? Egin barko dugu lehenengo, zatiketa bera hodala. Azpi barratzen dut, 36, zati 18, bi, eta ondoren, kopiatu behar dugu, kenbi, eta iritxigea azkeneko eraiketa egitea. Bat, kenket hori da, bi, kenbi, zer. Bigarren honetan dugu, 154 erro kuadroa kalkulatu behar dugu, 25 erro kuadroa, 3 karratua, hemen eraiketa asko daude. Azpimarratuko dut, egin behar ditugunak lehenengo. Eta aztuek ere pentsatu, dugu, erroketa, egingo dugu erroketa. Parentesi barrukoa, zer egingo dugu parentesi barruan? Dugu erroketa, batuketa, kenketa, berreketa. Maila berdinean daudenez, aprobetxatuko duten egiteko. Erroketa eta karratua. Gogoratu zaitezte, zatiketa hau ezin dugu egin, oraindik. Dago kanpoan, parentesian kanpoan hori ezin egin, Hora egingo dugu. Buruz jakin behar dugu. Da, 12 bider 12, 140 dugu. 12 da, 12 bider 12, 140 delako. Gero kopiatzen dugu, zati. Gero, parentesia. Eta hasiko gara, parentesi barrukoak. Lehenengo zer dator. Zerbait bider bere burua 25. Bost bider bost, 25. Gehi. Zazpi. Ken. Hiru, berbi. Hiruren karratua. Hori da, 3 bider 3, bederatzi. Eta bukatzen dugu, parentesia jartzen. Orain, asko zerrexagoa da. Kenditu gauza guztiak, hemen dugu. Zatiketa bat eta parentesi bat. Lehenengo inbarko dugu, parentesi barrukoa. Parentesi barruan, batuketa eta kenketa, maila berdineko edian ez, inbarko dugu lehenengo, ezkerretik eskubira. 5 gehi zazpi, 12, ken bederatzi, 3. Orduan, hau dena, izango da 3. Jarriko dugu, 12, lehenengo, zati, esan dugu 3. 12, zati 3, 4. Eta bukatu da. Eraiketa. Beste honetan. Beste hau oso lutzea da. Azpimarratuko dugu, egingo duguna. Lehenengo ditugu, parentesi barrukoak. Eta kanpoan badimara bat ematola berreketaren bat edo horreketa bat egingo dugu. Guazen guztia. Parentesi barruko inbarko dugu. Berreketoi, noiz egingo dugu, parentesia dakigunean. Erroketa egingo dugu, bai, gaur dago, kalkulatuko dugu, hau ere bai. Eta hemen barruan, zer egingo dugu lehenengo? Dugu kenketa eta dugu berreketa bat. Lehenengo barra, berreketa, berago dagolako. Eta gero, egingo dugu, kenketa hori. Lehenengo, egingo dugu, eta gero. Biderketa egin barra, ez, dago kanpoan. Batuketa hau, ez, horren hasiko gera. Zazpi. Gehi. Parentesi barrukoa. 30, ken 23. Zazpi. Eta honi, jarri bazaio, berbi. Zazpi, berbi,
59, zazpi bider zazpi delako. 59. Oan dugu gehi. Gehi. Hemen zer dugu? Eun, eunen erro kuadroa. Hori da, 10 bider 10 emaitza. 10. 10. Jarretzen dugu bider. Eta azkeneko. 16, ken 3 berbi. Esan dugu lehen egin behar dugula, 3 berbi. 3 berbi zen bada? Bederatzi. 3 bider 3 behatzi delako. Horran, 16, ken bederatzi, zazpi. Jarraitu ezagun. Hemen zer egin behar dugu lehenengo? Batuketa, biderketa. Benetan, hau egin beharko duguna. Horran beste guztiak kopiatuko dut. Hemen kopiatuko dut. Zazpi, gehi, 59, gehi, 10 bider zazpi, 70. Eta orain, emaitza kalkulatu beharko dugu. Batuketa dianez, ezkertik eskubira. Zazpi gehi 59, 56. 56, 70, 126. Hora jarriko du hemen, 126. Karratutxo batekin, hau ere ala jarriko ditut. Ondo gelditzen da, jakiteko hori dela azken emaitza, 126. Eta azkena konta da. Hemen dugu parentesi handi bat, parentesi handi askotan kortxete modua jartzen da, parentesi txiki bat, kenketa denetik. Nondik hasi beharko dugu? Hasi beharko dugu parentesi badutik. Eta parentesi baduan dago beste bat. Orduan, zein beharko dugu lehenengo? Egin beharko dugu hemendik, kenketa eta bideketa ezin dugu egin. Egin beharko dugu lehenengo, barruko parentesi hori. Hau da lehenengo egin behar duguna. Hau. Zatiketa eta batuketa. Zein bada bietan lehenengo? Zatiketa, bera dagoelako. Horren lehenengo abingo dugu, eta gero osoa bukatuko dugu. Eta horrekin parentesia. Eta beste gara bere kopiatuko dugu. Horren jarriko dugu. Eun, parentesia. Eun, ken hiru bider, eta horren guazen kalkulatzea hau. Lehenengo esan dugu, zatiketa egiteko. 12 zatilau, iruna, iru, gehi zazpi, 10. Horren, parentesi horren ordez, jarriko dugu 10. 10. Eta zer dator, parentesi haude iztea. Ikusi duzten bezala, parentesi txikia desagertu inda. Zer, emaitza hori da, 10 da, kendu indut parentesia. Oan zer dator, zati. Zazpi, gehi, eta gero, iru bider bi. Horrein, egingo duguna izango da, guzti honetan, azpimarratu zer egin dezakegun. Zer egin daiteke? Egin dezakegun, parentesia behingoz bukatzen dugun. Neko luzea dugulako. Dugu, kenketa bat eta biderketa bat. Bietan zen egin behar lehenengo. Hori da, biderketa egin beharko dugu. Zergatik? Kenketa azken egin behar delako. Hemen barruan, lehen egingo dugu hau, eta gero bukatu ingo dugu. Eta parentesia jakingo dugu zen baden. Iru bider 10. Iru bider 10, 30. Eun, ken 30, iruro 30. Horran, jarriko dugu, iruro 30. Goaz, zati, zazpi, gehi, hainaz kopiatzen, iru bider bi. Eta orain, bukatzeko, pausu hau, zer egin barko dugu? Zatiketa, batuketa, biderketa. Egin barko ditugu biderketak eta zatiketak eta biderketak. Hau, eta batuketa azkena da egiten dena. Orduan, 70, zati zazpi, 10, gehi, iru bider bi, 6. Eta honekin, bukatzen dugu, 10 gehi 6, 10. Eta horrela, izango diateke eraiketak kombinatuak. Ondo izan, urre marte, agur.